Bueno, egun on danoi, eskerrik asko bertara gerturatu zaten danoi eta eskerrik asko baita ere pantailaz bestalde gurekin zaudetenoi. Bueno, gaur hizpide izango dugu Gipuzkoa Digitala prentsaurreko bezala eta Gipuzkoa Digitala laguntza programa martxan daukeu, irekita daukeu ja deialdie, uztailan 7 arte irekita izango dugu. Eta deialdi honen barruen 2,3 milioi euro bideratuko ditugu eraldaketa digitala babestea. Askotan hitz egiten dugu eta gaur egun askotan, mahai gainean daukegu bai digitalizazioen erronka eta bai eraldaketa digitalan erronka. Gero pixkat, bilek aztertuko ditugu, gure helburua izango litzateke gure enpresa txiki eta ertainek, eraldaketa digital hortan eta bidai hortan, aldundia behaien bidelagun izatea. Orain dela, baia hilabete bat izangoa, ekonomia indartuz programa aurkeztu gendula, eta ekonomia indartuz programa hartan bi arlo ginen. Alde batetik, esaten genuen momentuko beharrai aurre egin behar ginola, baina esaten genuen baita ere, epe erdi, epe luzeko ikuspegi hori, mantendu behar gendula, ze gure lurraldeko enpresan eta gure ekonomien lehiakortasune, nolabait izango dala, ekonomia indartsu hori izango dala gure etorkizuneko ongizate mailan babesle edo oinarri. Beraz, Gipuzkoa digitala, deialdi hau ere, ekonomia indartuz hortan, akordatzen bazeate, laguntza estrukturalan barruen, sartuko litzateke, eta helburu, lehen esan detan bezala, gure enpresan lehiakortasune bultzatzie eta etorkizuneko ekonomia eraikitzen laguntza izango litzateke. Zalantzarik gabe, eta hori, gure zuzendari dan Jon Gurrutxagak askotan esaten du, ez? Eraldaketa digitala dala palanka garrantzitsu bat lehiakortasun hortako, ez? Etorkizuneko lehiakortasun hortako eta etorkizuneko ekonomi indartsu hortako. Eta, dudaik gabe, gure enpresak begiratzen baditugu eta behaien, pixkate figura egiten badegu, askotan gure enpresak daude balio-kate oso zabaletan, mundu mailako, gero eta globalizatu dien, balio-kate handitan, eta normalien daude beste enpresa handi batzun hornitzaile bezala. Badauzkagu baita ere produktu egiten dituztenak, badauzkagu baita ere zerbitzu egiten dituztenak, baina orokorrien nik esango nuke gure enpresa txiki eta ertainek, industrialak, izaera industrialekoek gehienetan, daudela balio-kate globalizatu batzuetan, eta, dudaik gabe balio-kate globalizatu horietan, mantentzeko eta hor jarraitzeko ezinbesteko izango da beraien lehiakortasune bermatzia eta hasieran esaten nuen bezala lehiakortasun hortako oso garrantzitsua da eraldaketa digitala. Ez bakarrik mantentzeko, dudaik gabe, ez, lehenengo pausue, baizik baita ere diversifikatzeko behaien, negozio eta behaien posizionamentuek, eta baita ere behaien negozio ereduek birplanteatzeko, birpentsatzeko edo baita ere konplementatzeko. Ze dudaik gabe hemen hitz egiten deunean, ez? Digitalizazioa eta eraldaketa digitalan artean, noski danak ez daude momentu berdinien, baina ezberdindu nahi genituzke. Digitalizazioaz hitz egiten deunean, ari hitz egiten, gaur eguneko informazioa, gehiago ari hitz egiten soporte batetaz, ez? Hau da, arlo digitala ematen ditugu gaur egun dauzkagun informazio asko, eta saiatzen gea horien ingurun, jakinduri bat, horien esplotaziotik, datu horien esplotaziotik jakinduri bat, ateatzen. Baina eraldaketa digitala hori baino aruntzago dijoe. Eraldaketa digitala hitz egiten deunien ja, prozesuek, pertsonak hartzen ditugu kontutan, hau da, ja hitz egiten ari gea, askotan gure negozio eredue aldatu egiten dala, hitz egiten ari gea gauzak modu ezberdin baten egiten ditugula, hau da, digitalizaziotaz haratago juten ari gea. Eta hori da esparru bat, gu normalien gure gaitasunetan, ezagutzetan eta esperientzitan, nik uste dut oso oinarri industriala daukegu eta arlo hortan oso indartsuek gea. Prozesuek, produktuek, bueno, horiek danak oso ondo ezautzen ditugu eta efizientzi maila altuek lortzen ditugu hor, baina baditugu ze egiteko eta baditugu etxeko lan batzuk arlo pixkat intangibleta juten geanien. Eta juten geanien pertsonata, organizaziota, prozesuta, eta nolabait teknologia horiek eta personak elkar banatze hortan, hor baditugu etxeko lan batzuk. Eta hortako, oso garrantzitsua da baita ere elkarlana. Enpresa ezberdinen arteko elkarlana batzeko alde batetik, nolabait indartsu gean industrial oinarriko ezagutza horiek eta esperientzia horiek, eta bestaldetik pertsona, prozesu, horien inguruko ezagutzak gehitzeko. Eta hortako, nolabait gure deialdi hauetan ikusiko duzuen bezala, bultzatzen deuna da elkarlan hori. Nolabait, kapazidade ezberdineko elkarlan hori gehitzeko eta proiektu horietan eta eraldaketa digital hortan aurrera pausuek emateko. Beraz, nik esango nukena da, daukagun erronka eta guk papel bezala, aldundi bezala, nahi dugu baita ere arlo hortan bultzatu. Hau da, egiteko daukagun hortan edo gehitzeko daukagun hortan. Eta iruditzen zaku prozesu, persona, bueno, ez? Digitalizaziotik, eraldaketa digitalizazioa eman beharreko pausu hortan hor zentratu beharko dugula. Hemen izango ditugu enpresak, egoera ezberdinetan, batzuk izango ditugu pixkat aurreratxo daudenak, beste batzuk pixkat atzeo daudenak, eta hor danak hartuko ditugu kontutan, baina papel berezi bat jokatu behar dugu elkarlan hori bultzatzen eta benetan digitalizaziotik eraldaketa digitalizazioko pausu hori ematen. Beraz, ikusiko duzue hiru diru laguntza lerro dauzkegu. Lehena aurreko urteko jarraipena izango litzateke, 4.0 produktuei dagokiona, 1.000.000 euro ditugu deialdi hortan. Eta hemen fabrikazio aurreratu, industria 4.0, merkatura bideratutako produktu eta aplikazio berriek garatzeko proiektu esperimentalak, bultzatu nahi ditugu, finantziatu nahi ditugu. Hau da, garapen esperimental bezala kalifikatzen dienak Europa mailan, eta horrekin nahi duena da, pixkat mundu horieta gure enpresak, bultzatzen joan eta beraien garapen horietan, bide lagun izan. 4.0, hor xehetasun gehiago ikusiko dituzue, gauza asko daude, IoT, realidade, adimenduna esaten dana, ikusiko dituzue apartadu asko daudela, baina bukaeran die gure enpresen esperimentazio hori bultzatu, beraien zerbitzu eta produktuetan aurrera pausuek eman ahal izateko. Bigarrenak, ze ikusi dauke ja gehiago datuekin, eta hau linea berria izango litzateke aurtengo deialdi hontan. Ze esanik ez dago, datuek hartu duen esanguratasune eta hartu duen garrantzie azkenengo urtetan, kontzientzia hartzen ari gea ze importantzia dauken, datu hori jasotzi alde batetik, datu horren kalidadiek eta gero ja datu hori erabiltzie, ezagutza gehiago eta, ikasteko, ez, gure egunerokotasunetik. Datekin deitu dio, arlo horri, linea horri, 650.000 euro izango lizke, bigarrengo linea berri hau, aipatzen nuen bezala. Eta hemen, enpresen eta beraien negozio ereduen eraldaketa digitaleako datuen balorizazio prozesuek lagundu nahi ditugu, lehen esaten nuen bezala. Eta hemen ikusiko ditugu bi kolektibo, ikusiko ditugu enpresa batzuk, oraindikan datu horiek jasotzeko prozesuen daudenak, eta beste batzuk izango ditugu datu horiek ja jasotzen ari dienak eta gehiago lagunduko dieunak datu horien esplotazioen, datu horien erabileran. Beraz, hemen kontutan hartu behar ditugu, danak ez dituztela ritmo igualea, eta datekin linea hontan bi kontutan hartuko ditugu. Bai, pixkat atzeatxo daudenak oraindik, eta baita ere pixkat aurrerago joan dienak. Baina, orokortasunien, atal hontan datu izango da benetan protagonista. Eta hirugarrenak, ze ikusi dauke lurraldien garapen orekatu baten eta baita ere elkarlanien. Kasu hontan Garapen agentziekin, ja aurreko urtien bagaukenun deialdi bat, kasu hartan 200.000 eurokoe izan zan, eta orain ikusten duzuen bezala handitu egin dugu 650.000 eurotara. Beraz, bultzada garrantzitsua eman diogu, eta aurrekotan bezalaxe, hemen elkarlana bultzatzen dugu. Kasu hontan, elkarlana da garapen agentziekin. Ze guretzako oso garrantzitsua da, eta hau aurreko urtien, eta aurten hala da, Etorkizuna Eraikiz barnien lantzen ari gean lurralde garapeneko laborategien parte da. Eta hemen, askotan aipatu dugu Etorkizuna Eraikiz inguruen, zer egiten deun haina, nola egiten deun garrantzia handia ematen diogula, eta hemen, zabaltzeko eta lurralde osoen eraikitzeko, bailaraz bailara, ditugun garapen agentziekin batea jungo gea, eskutik jungo gea, eta behaien bitartez, garatuko dugu hirugarren linea hau. Beraz, deialdiek hiru lan lerro dauzke, alde batetiken produktu 4.0 deritzona, teknologi berrien inguruen proiektu esperimentalak bultzatzeko. Bigarrena, datuen inguruen, datuen bai jasotze prozesue eta bai gero esplotazio hori lagunduko duna, eta hirugarrena, garapen agentzien bitartez lurraldeko, enpresai, eskutik, lagundu ahal izateko. Como decía en euskera, brevemente, la transformación digital es sin duda uno de los principales procesos, una de las principales palancas que condicionarán la competitividad futura de nuestro tejido económico. En ese sentido nuestra apuesta es clara. Hablamos siempre de la necesidad de una economía fuerte, de la necesidad de una economía competitiva, para que garanticemos, para que salvaguardemos nuestro modelo de bienestar. Con este programa, dotado con 2,3 millones de euros, fortalecemos nuestra apuesta, incidimos especialmente en nuestra apuesta por la transformación digital de la industria. Con unas premisas claras. Primero, dirigido a las pymes, que es la realidad de nuestro tejido económico, por la importancia de que nuestras empresas, con un carácter muy industrial, sigan en esa senda de competitividad, porque decía antes, en muchos casos, nuestras empresas son parte de cadenas de valor cada vez más globalizadas, cada vez más amplias, donde es fundamental que sigan siendo competitivas. Y sin duda, una de las palancas de competitividad es la transformación digital. Pero ya, más allá de esa necesidad, para que sigan siendo competitivas y para que sigan formando parte de esas cadenas de valor, cada vez más globalizadas, la transformación digital también es una palanca no solo de diversificación, a su vez, de poder encontrar otros ámbitos de oportunidad donde pueden desarrollar sus capacidades, sino que también es una palanca para cuestionarse y para complementar sus modelos de negocio actuales. Por tanto, para nosotros, sin duda, el reto de la transformación digital es un reto fundamental, porque afecta de lleno, afecta directamente a la competitividad de nuestras empresas, afecta, por tanto, a la competitividad de nuestra economía y afecta, por tanto, a nuestro bienestar futuro. Con lo cual, estamos priorizando estas ayudas y lo estamos haciendo en un esquema de colaboración. En un esquema de colaboración donde, antes decía también la diferencia entre digitalización y transformación digital, ¿no? En la parte de digitalización hablaríamos más de soporte, es decir, de incorporar y digitalizar buena parte de la información que hoy tenemos disponible en nuestras empresas, pero transformación digital ya supone un paso más allá. Supone la incorporación de la unión de las personas, de los procesos a la tecnología. Y así como tenemos una cultura reinversora muy importante y tenemos, yo creo que estamos muy concienciados en el sentido de que tenemos que ir invirtiendo y nuestras empresas tienen una cultura reinversora muy importante, Yo creo que tenemos un ámbito de aprendizaje y un ámbito de mejora en la parte de los intangibles, en la parte no tecnológica, donde tenemos que sumar, como decía, personas, donde tenemos que sumar procesos para que verdaderamente no estemos hablando únicamente de que la información que tenemos hoy disponible en las organizaciones lo tengamos en soporte digital, sino que cuestionemos la forma en la que hacemos las cosas, cuestionemos incluso nuestro modelo de negocio, lo complementemos, lo cambiemos. Estamos hablando de una transformación mucho más importante. Y ahí, sin duda, al final lo que necesitamos es complementar. Nosotros tenemos por nuestra historia capacidades industriales muy desarrolladas, una experiencia muy importante, pero en la parte más intangible es donde tenemos que sumar capacidades de otras empresas, de otros, dentro del tejido económico, pues lo que vamos a empujar es que estas empresas trabajen en colaboración con otras empresas que les puedan aportar esa parte de conocimiento, esa parte de experiencia y esa capacitación para verdaderamente transformar sus organizaciones, donde la suma de personas más tecnología les haga verdaderamente competitivos. Brevemente, tres líneas, es decir, esta convocatoria incorpora tres líneas. La primera, denominada Producto 4.0, que va orientado con 1 millón de euros a apoyar proyectos experimentales dirigidos al desarrollo de nuevos productos y aplicaciones destinados a lo que es la fabricación avanzada o el Smart Manufacturing y a la industria 4.0. La segunda, que sería una línea nueva de este año, dotada con 650.000 euros y donde el protagonista será el dato. Cada vez somos más conscientes de la importancia del dato. Primero, obviamente, de recogerlo. Segundo, de garantizar la calidad del dato. Y tercero, de explotar ese dato para incorporar más conocimiento a las organizaciones. Y aquí, en este proceso de valorización, en este promover la valorización de los datos, trabajaremos tanto con aquellos que estén en una fase más de todavía recogida de información, como con otros que estén en un estadio más avanzado, donde ya dispongan de los datos y verdaderamente nuestra ayuda vaya dirigida a la explotación de esos datos, a esa valorización de esos datos. Otra vez, en colaboración con empresas que les puedan dar ese soporte. Y la tercera, que le llamamos PyME Digital, estaría orientado al, como decía antes, a ese desarrollo territorial, a ese desarrollo territorial equilibrado, apoyándonos en toda la red de agentes, es decir, en toda la red, comarca a comarca, de las agencias de desarrollo, de los centros de formación profesional, de los centros tecnológicos, es decir, al final apoyándonos en la red y vehiculizándolo a través de las agencias de desarrollo. 650.000 euros, PyME Digital. Orientación, en todos casos, transformación digital. Beraz, esan detan bezala hasieran, irekita dago prozesue, gaizki ez banau uztailak 7 bukauko litzateke, eta hiru arlo hauek izango genituzke. 4.0, aurreko urtean bezala, datue, aurten berria dana, eta hirugarrena, garapen agentzien bitartez, lurralde ikuspegi hori txertatzen duna. Aurreko urtean 200.000 euro zienak, eta aurten 650.000 euro dienak. Beraz, edozein galdera edo zerbait gehiago zabaldu nahiko bazenute, zuen esku. Eskerrik asko. Ez dakit, igual, adibideren bat eman zenezakeen, zer lortuko den, edo adibide grafikoren bat pixkat, argitzeko edo... Barkatu. Adibide bezala, nik uste dut, bi realidade eduki leizkeula, edo bi realidade izango lizke normalak. Alde batetiken, oraindik, digitalizazioko erronkan hasieran daudenak, ze gauza hauek beti bezala, ez? Egunerokotasune juten da eraldaketa hauen kontra. Baina daukauen garrantziatik lekue bilau bertzako be, denbora bilau bertzako be, eta dedikazio bat bilau bertzako, ez, ze ari hitz egiten etorkizunetaz. Beraz, hemen izango ditugu adibide batzuk oraindik hasiera partiden daudenak, eta hasierako parte hortan, nik balorien jarriko nuke, ja, kontzientziazioan zerbait aportatzen badeu, ez da gutxi izango. Gainea, ematen nahi dien lehenengo pauso horietan, gaur egun, ez, behen organizazioetan, behaien enpresatan dituzten datu horiek danak, digitalizatzen laguntzen baldin badio, eta baita ere aukeraketa bat egiten, ze datu danak ez dira igualak. Datu danak ez dauke balore iguala, datu danak ez dauke kalidade iguala, beraz, baita ere hor leheneste lan bat badago. Orduan, edukiko ditugu adibide batzuk, enpresa bat gaur egunen prozesu industrial bat daukena, eta prozesu horren barnean datu asko jasotzeko aukerak dauzkena, baina ez du nahi egiten. Zergatik? Importantie ez, garrantzitsua dalako, adibidez pieza horiek ondo ateatzea, baina igual, prozesu hortan, puntu batzutan, puntu kritiko batzutan informazio bat jasotzeko gai baldin bada, igual gai izango da baita ere aurretik, arazo batzuk, identifikatzeko eta beraz lantzeko, gai izango da, igual bere prozesuko kalidadie mejoratzeko bukaera itxoin gabe, igual lehenuo informazio bat izango dulako eta zerbait egin ahal izango dulako. Beraz, niretzako hor dago lan bat, lehenengo kontzientziatzen noski, eta bigarrena, eskutik, ez, bidai hori egiten laguntziena. Eta esatik, jo, abitu, nik linea hau dauket, pieza hau egiten ditut, hemen zer egin leiket. Eta, elkarrizketa hortan, zer da kritikoe, zer ez da kritikoe, nun izaten dituzu arazoek, jun, ez, identifikatzen, eta jun leikezu, informazio jasotzeko puntuek jartzen, bai sensorika bitartez, bai, gauza ezberdinetan. Edo incluso behaien bezeruekin relazionatzeko orduen, eskaerak nola sartzen dien, nola automatizatzen dien, ez, erantzunek, baita ere, nola, zaintzen dien, ez, bezeruei zerbitzu ona emateko, denbora asko baldin bazaude erantzun gabe. Esan dut, aplikazioek mila egon leizke, baina nik uste dut gure enpresa txikitan bereziki balore asko erantzi leikebela. Epe motzeko irabazi garrantzitsuek egon leizkela. Beste bat, pixka bat arutzago izan leike, enpresa bat ja hortaz kontziente dana, ja denbora bat damakilena lanien, ja datu batzuk jasotzen ari dana, eta, igual, datu horiek danak mahai gainean jarrita, datu horiek danai aprobetxamentu hobe bat atea nahi diona. Orduan, hor ja, ez, jungo ginake, ez, inteligentzia artifizialeko, gauzata, big datako gauzata, edo incluso, ez, ikasteko, prozesuta. Eta, hor ja, beste estadio baten daude, datuek badituzte, datu horiek garbituta, kalidadie zainduta dauzkebe, estrukturatuta dauzkebe, baina hurrengo pauso hortan, ikaste prozesu hortan, eta beraien sisteman adimendun bat eiteko pauso hortan, baita ere lagundu leikeu. Eta lagundu leikeu, beste elkarlan beti ez, izango die beste enpresa batzuekin elkarlana gaitasun horiek gehitzeko. Ez dakit, bi ejemplu jartzetik. Ejempluek asko izango ditugu, bai aplikazio ikuspuntutik, nahiz eta danak normalien industrialak izango dien, gero aplikazioak asko izan leizke, eta baita ere asko izango ditugu bakoitza ze estadiotan dagoen ikusita, ez? Batzuk egongo direlako oraindik, hasierako estadio baten, eta beste batzuk egon leizke pixka gehiago garatuta. Se entiende mucho en el tema de la colaboración con las empresas. ¿De qué forma se puede articular eso? ¿Cómo va a articular el programa que haya colaboración? Sí. ¿Hay algún requisito? Sí, bueno, en los requisitos de las distintas líneas, al final, bueno, hay distintos ámbitos. La tercera, por ejemplo, cuando hablaba del desarrollo comarcal y cuando hablaba de lo que son, Jesus, me sale garapen agentziek, las agencias de desarrollo, esa es clara. Es decir, porque lo vehiculizamos a través de las agencias de desarrollo, ¿no? Por tanto, ahí hay que articular esa colaboración, sin duda. Pero en las otras dos, al final, bueno, en la del dato y en la de la transformación, es necesario incorporar conocimientos que hoy en día no están normalmente en las empresas pequeñas de carácter industrial. Por tanto, hablamos de proyectos junto con proveedores especializados. ¿De acuerdo? Y en la primera parte también, en la del producto 4.0, cuando hablamos de proyectos experimentales, bueno, esos proyectos experimentales a su vez, también lo que hacemos es empujar a que se desarrollen en colaboración. ¿Cómo empujamos? Bueno, pues si no recuerdo mal, el importe máximo creo que son 50.000 euros por proyecto, si es en colaboración son 60.000. Es decir, bueno, pues hay distintos guiños, algunos son obligatorios, en el caso de la tercera línea de desarrollo comarcal, en otros hay guiños, es decir, mira, si lo haces conjuntamente, ¿no?, pues la capacidad de financiación puede ser mayor. Para nosotros, al final, si hablamos de que somos fuertes en algunos conocimientos, en algunas experiencias, sobre todo de base tecnológica e industrial, y que quizás tenemos que invertir y quizás tenemos deberes en la parte más intangible de procesos, personas, organizativos, bueno, pues hay que sumar. Hay que sumar la experiencia industrial y técnica de las empresas, de nuestras empresas, con la experiencia en personas, procesos, que puedan tener otras empresas y que los tenemos también en el territorio, ¿eh? Y que en algunos casos además son de más o menos reciente creación, y tenemos varios que yo creo que verdaderamente pueden ayudar y pueden empujar, ¿no? Y ser verdaderos transformadores en las empresas industriales. Galdera bat dago WhatsAppen bidez, diario Vasco galdetzen du, ¿cuánto han aumentado las ayudas respecto a 2020? Vale. Bueno, pues ahí lo comentaba antes. En el caso de la primera línea es igual, es decir, el de producto 4.0 de 1 millón de euros es exactamente igual al de la convocatoria anterior. En el caso del dato, los 650.000 euros son nuevos, es decir, el año pasado no teníamos ese apartado relacionado con el dato, por tanto 650.000 más. Y en el caso de las comarcas, con las agencias de desarrollo, he comentado que teníamos 200.000 euros y que hoy tenemos 650.000 euros, ¿vale? Con lo cual, si no me fallan las sumas, será 1.050.000 más, ¿no? Y respecto a las ayudas del año pasado, ¿ha habido alguna línea que ha desaparecido? No, ¿verdad? No, yo creo que no, no. Aquí la verdad es que de cara a futuro, el tema de la digitalización, de la transformación digital, que quiero diferenciar y es importante que los diferenciemos, es algo, bueno, yo creo que hoy ya es fundamental, pero claro, al final el tamaño medio de nuestras empresas, es decir, con las empresas tractoras, por así decirlo, con las empresas de cierto tamaño, pues no hace falta hablar de, porque ya están en ello, ya llevan trabajando en ello un tiempo. Lo que pasa es que, bueno, sin duda traccionan también, porque muchas de nuestras pequeñas empresas son a su vez proveedoras de estas empresas más grandes, ejercen esa tracción para que verdaderamente también se sumen a estos retos, pero los ritmos no son los mismos, ni las capacidades son las mismas. Entonces, bueno, pues ahí tenemos que incidir y tenemos que ayudar especialmente a esas pequeñas y medianas empresas Para que no pierdan este tren de la transformación digital, que a su vez es básico y fundamental, como decía antes, y que suelo repetir mucho Jon Gurrutxaga, nuestro director de innovación e internacionalización, la palanca para que sigan siendo competitivos a futuro. Ba, oso ondo, ba, beste galderarik ez badago, ondo pasa, egune, eta eskerrik asko, etortzeagatik.